adituengana jotzerakoan nora begiratzen dugun, nor dagoen iritzia ematen, nolakoak diren tertulietako eremuak. Naturaltasunez, bereizketarik egin gabe emakume eta gizonezkoen kirola kontatu ahal izatea. Eta teknologia etikoak eta parekideak sortzea da gure asmoa. Miopia orokorrik nabarmenena uste dudela ikuspegi kritiko falta. Zizatea kontziente daukagun botereaz. Denek behar ditugu betaurreko moreak. Hala ere, batzuk ez dute uste behar dutenik. Batzuk ez dira eroso sentitzen jasten dituztenean. Lehendik datorzkigun ohiturak, joerak eta aurreiritziak aldatzea hain da zaila ikusi ere ez ditugula egiten.